Baina geldien ligasi izenan eta hoxe noskaixu hola benio. Ez ba, Jesus Mari, izmetu errekani, hola beni zeta bi izen, da mila eta beratzeun, da beratu eta bi izen gaixotako, otubri, lauen. Orduan, Errekani tola beni nondik etozen horiz? Horrek etxe da amototik etorritxeko, errekako, esatea errekako, nongo zan ero errekako, amoto duk errekako, txopetxe behin, handik etorritxeko ero, eizegerra apelidu, baina errekako, esatea errekazatuko zen. Da, etxian izena originala bera pentot hola beni dela, hola beni, bai, anixi eta liburu eta pentot hola beni dukela, Ze, gu gero hiru egizmen dixeti, baina altzani daldegu, hola esatut zeu. Da, gori hola beni, errekani, hola beni, baix. Gero, zure garaixarra bat pilu zinen. Bai, jaixo ordu, amaiak ero, zemat, lehenengo gazti bilzin, gero neu gizetu itxuaz beratzi, Zortziko galuzero, zortziko gine luzero, da honia gatutegaz, laur arte, gatutegaz. Eta non minio nibilizin? Bai, zarrana be, Felipe be, mili nibilitxiko, da maiztraguna zuertu bako nari, ze ebilizan urtitzen, narek letri eta guraldin potenti euken, Bai, hona zuertu bako maiztraguna, urte geixegun asko esan nibiliko, baina eukibana, inteligenti. Eta zu besteitxik amairure edo? Ni pento zeibinek geixea eukon etxuz, zazpitzik amairute pikure, baina da malagure bino, aurte izaz junezinek atu nintzen, etxeeko faltan asuntu, ze etxe hiltzen neukamaik urten eguzela. Amabi itxeko, onda txin ordu ondiok falta geixa, zan niote. Da, haitxe egula, lehen zan duen etxetan utza asko etxena joan eskola, ze etxeak zatortan bizarro zintxin atu biok itxorren etxeko. Eiz bendixe soluk, kutxiliu lagutxik danak, alkarren, atzi batana, aurri bestiana, eta bizime txartin ganauen aurrin dargirri bilibiar, da haitxeka nahizte joan, utza asko. Da neutxeko frakazu izate zuen, ze Koxinindiko biharra eskolan besti lagunek, atzaldi izan repetituen da itxetu bez, da gero biltzen itzuan, anazetik preguntez koxiz. Bai, da txarto, da utze izate zuen, bizikleti pinui faltetako, igual. Ja, utze, golpe utze, zan bat, bai, da hori askotan zuertu gata. Intxaurren... Bai, intxaurren itxezan, ganeuek egin orduan, non tratorak solur labretako, baina ganeuek, da aurrin segizan errestuen zuzen juten, asko baintzet, solo honetan luzidan inde, bai, da asko da bizan ganeuek, juten di zuzen be, erreixi zaintzen dabe eta ondo maneketen di, baina hau batan, hau zu eta zein, bueltamen, zer hartaburu, solozkinan antotan ganeuekin zera biltzen zan, atzetik bat jefi eta mutiku gaurrien ebili biharrezetan zan. Gero zer bihar gehi egiten behizik? Goxin eskola orduko, ardexek erun, zera basura, kanpora, eta entzen. Da gurin ardexek eguzen etxetik ordulun bata, junditzen zen etxe zar bat otzundolo zaten dena, han ikian partien, eugenion da partien. Da, han hartu ardexek eta paseten etxuzen kaminun elizburure, elizbur parta. Elizburuko kaminuan gaineko parta botetzen zin. Da, geixen da, urte geixen dan, zer egun danetan ez badabez, osondolon ez zeuen ardexen zau, tokixen zau, solu eulako, besti eula. Da, handik ero milioi eskola. Pizarri hartu kaltzarpin da ingerigan. Da kotxako eran pizarri euken? Bai. Pizarra bat dugun, tepa, 30 por 25, rolako zer bat, pizarra, markuaz. Da, bera portu station ebiltzen genien, Itxe erute zen duen, txa, egunero. Poltza, trapusko rozeniote telasko poltzi, zaman beraz hartute, 4 betiz. Hoxe zilian iperdozi izetiko bestingo, tamainuko. Da, pizarrine, berantzako lapitzan da boligrafoan modun pizarrine arrisku de aportzen mazan, adio, orduan zegoen repuesto, oingo modun amen ez egin de.
Nina, ireu, neho, la pizza. Pizarriña, una vez va, la pizza bello me lleve, da punti sortza eukitxe ben, da apurtzen mazan, manobrak ez oso lan duzor. Milimetroko luzeri, 10 zentimetro. Aixi zen, Borra usulan izan, gero. atzemarre borrotzen duan, akago zen, bai, jazta. Trapu egun ez oso, patrapu eta baino, oingo morun dara delikidaz, bueno, alda morun ra, eskua sakatu de beste barrero, eta, bueno. Joder. Tinteru edo kutsi zenuten bai? Bai, tinteru zera gote zen, bai. Boligrafo horrek lehen ez komento da muruneko benio garaz zertzen gien. Habe peligrosu zen, gutzeko orduan, araz. Zeinek betete ban? Bueno, bete tinteru ondixe maestri bera gaur ino bitxe ban, dako txikixe egunken, bako txeren maizi gen ursamarrik, bai. Banku bien lagunen aizengo zan, ezta? Bi lagunen apentota, ba. Erdixen anotu zen tinteru txuei, txikixe zen, kikeratxu. Kikeratxu, zulu erugen, txuldu zen, banku kaidan zen, da bueno. Eta zein zen eskolako ordute gixe? Bordutek izetan, lehen esan, beratzizeketan kosin zartu, ama bitxarrezea ordu batak izango zein, da, gero, ordu bitxarrezteik atzaldeko bosten terrezea, gero, horlako zerbata, bai, zigurre baina bai, horlako bat. Etxa bazkaltza? Bai, eta zaltza, bai, gura, edizmendizik, horra, bonik ez sustetatik lehen txek, ozen egurran, bai. Zeletan, egin duen, osoloko zeleixen zier beti pasu, normala, behin join olgauaz, ibelean idimentzeko bidetik, kamiotik, baina beti, zeletan soziomentako etxian horrin zartu, osoloko etxian ondun zier, zera, mili ataku, zere horzizio, gero pasu generala, honestabilen hola inorre, baina lehen... Izmendiroinko bideo hauen, oarkatxa oso duzena, no? Bueno, bedi ez du, baina ontxe ez, diferente txua, bizkat, izmendi, automobili ben, bizkat luze txua, baina onta, etxe ondan. Zuen, kleton da, para japetik gora urte egin duan, errepa txua, diferenti osan bizkat, Pixi bizkat, eskatxeue osan bizkat. Hora, ni anekdoton bat edo bokezu, eskolan pasatuko zu? Anekdoti, zer esango zut, ametxe lehetxe lokalara milioiko eskoli bizal luzen gio da, zera, honetzen tipora, ondixe biziteko baina. Eta kuadro egun gara hemen frankuna, ondixe. Da nahi hemen dibetxu, nahi handi betxu, nahi horti betxu, betik hori behi duen. Da baten, fiko ez dakit, baina gero lagun bat zan, hartitzen borroa mila, peide. Maestri ikusi, guri botosko nahi dikie, da borroa mila. Bai, Franco, beti haxe, kabroi alagu, gero behi dute zan, beste partin boi, beti gero behi, danin. Etxe da kuadru, hori pantalion aldion dixe. Gero, konta goxelen bezazute, banderian abizkat ez daki hundiz izan dako izkontu? Banderi, launik, eskolan daunik zarrenak, zera, altuena, zera, Jose Antonio, gaztiu nibin izan, baina, altua. Da, Jose Antonio, izete zan azkeneko, Karasol kantetako eta filan. Da, haxe zan banderi, kantetan hasi orduko, baina sartu biharretan. Da, metro erdi paseuko altu dugu zuluek, eta han aposte guzti altzeu, mirzetan hasi egin, eta dauz, hartzean, indarra bauen, mutil altu zen, da, indarra bauen, Jose Antonio, baina nire epoka fuertin, hasi egin, gero, nire bitoko guaten, nire bino gaztiu, gero guztien, baina, Jose Antonio zan, nire bino gaztiu, baina, zarren morun atzin altu zelako, filan, alturan nute zen da. Baina egunero zartu izan ala? Bai, egunero, barrotik zartate zen, da sartze zen, da anote zen, postioi, bat zen, da iruntzinero, atzaldin atzen barroa. Zinek Iba, atate gana, kusina atate gana, lepu bai, iazta. Bai. Super, handeren joan bardeño bizun... Bai, iguala, nik gaitxe zertuna. Da bera, Fallete banin, Agustina Bolinereko, ondio bizi, Agustina Bolinereko rente izan hor, semiaz, haxe torte zan, deote zan, da inoz, banik, deixetan, iula mauzte, suerte zan, bera torti. Dein beste baten aizti torte zan, bera Agustina zindabelako, Mari Luisa, ondio bizi, iberdune.
Habe, inoz, baina egun bakarra, holan soltia, Austinak, torretestarin. Baina Austinak, epoka bat baino geixetan zuertu zen besti bagazinik hartu, ero geixoik, ero nizten. Austinak ulineko, nik ez zutu, ondo banaketen txena, zoneo, eta... Inora iztutu. Bakasinioen, bai utxago Bakasinoi ere ez den euki txendun, bai euki joan maiztri gara, eto neko joan, euki joan bakasinoi. Motxa, ongo mogu jebite, oi, madre mia. Bakasinoi eta pentsako lezino pilu mote bat. Hori, emongo, kargi emongo joan, bai, emongo joan. Baina jebete altuena, nin pento motxa euki txendula, bai. Motxa. Herrire bajatzen zineten meseta? Batzuten, askotan kosin iluni, zazpitan, mezta, bertxure. Zazpitako mezta. Eta ero eskola? Zazte hori meseta zinen torten. Etorten ginen, dotraina zazoin, bai, horren azaldetan erostetik itxegin duen, hori izetezan, oizpo ero, izan konfirmo ero emizela, dotraina da, eta bertxure, endo joan, baina hori izan epoko batzuk, zen egote eudi, lako zer bat emina bestetan ez. Nomeketan meseta, eta bixe mitxartin, ala. Ikerreneko gaixe guten da betorte ginen, Bueno, izelegen, hori, bai, holako zerak, gauze solti, bai. Janeleko gaixe guten, konfesanteko muga eta gero eskola atzai. Zu gero haitxe hilzen da etxingatu zinen, da gero zer trajektorisa ikesten esan du segidu. Ez, nik gero bizkat aixerdire, iluntzutan, bizkat gabeko eskola izateakona. Bizkat, binazteiz, hiru bat hilibetin, negune osta batzuk egin duzen, da polutxo, ia gustura hori, bizkatarek lagundu izkun lehenko gauzei, ez da, han aixerdi izeko, ez da, ordu bi, oza izien duzen, bera maiztri, berak aurtek eukien duenak, da, baina, gero esaban segidu aurra eta akabantxe beratu zen, ez dut dina, ia juteko zen, eta posibiliari orduan jul nixen, nik iluntzetan, orduan, baina, deparkitxiko izan. Partikular modu? Bai, tipo partikular, bai. Ondo, nara, zertzi, da, gizi binen, tipa, zenpa lagun ibiliko ginen, lagus batero, bai. Eta ze ikastezan arragabeko eskola? Bueno, orduan bizkat, eskolan lehen urtik ikiste genuen zen gauza bizkat mejorau. Ententzuzu aurtik ondo aklarau bai zeuzan gauzak, en fin, bizkat matematikak eta, baina... Hori amairu urta arte? Bai, amairu urte eta... Ez, amairu urte eta itxinuzan gutik gero, junezin egatu ginen. Eskola bintzet, da, gero goxe, neu galdi bat erosan, aixer dire, juten nitzena, eta, gau, jazta, aixet termino. Handi horrei jazta. Biarra. Zer biarra? Zentzeka serio, jazaz, barrunuko gauzak di horretarak, zari, de todo, gizo, noiz egitzen da bana, ja, mutikuek, baina, edo zetan, Hamasei urteat bakarrik, iruan aixerre neguin urtu bete zarra mail urtez, da Maria Angeles behi edo, bitxerri gaztia, orduan amazgatu nien, zeriot, danak eskondu, bete Amerika beste Australia, desmantela ginen, nahi izan netik atza, Zauek gazten obatu zen. Artu, bai. Hortik ekipo oso gau zan baina, gero, zatetzen nahi zak dorritza zizin eskontzen da, bai. Jantzitxea, zepraka motxuna zau. Bai, epoka bat. Zapeliko izerro... Ne, ez da horrenan, lehen zan neguintakuk eskaxak, abrakatxuek eta... Abarkan asko? Gomaskoek. Da, alegin itxien duan sokak, korapilui barik, akordetu sokak etenten mazi barrik ezein, sokak eten barik, zen bat, bastante zera guztite, bai. Abarkak guzen, aportuak guzen artin posik, abarkak, guzteko bese guintako, kanbizio gizeko orduan zegoen, zapatilek eta ez diabruk. Izen zuluia. Biokau. Zapatape, domeketako eta zapata mustru zorrotzak, lehenen gegunin minimotu moztuen, azkenen gegunin behazik minimotu, namenak, zegoen erren diabruk niokorreuek. Punte zorrotzaz. Para, bueno, bizire, Kau. Hortzera. Ruina,
Akordeteatek, eizmenditxik, berretxure da, ordu berdi, harin erinean be. Da, solezkinean beherata. Da, ontsetxin deguna naixi, Ramon, arei mototzen, beste naixak bege atxen numeru eugen, 41-2. Da, arei mototzen, berretxure itxiko, zapatak bizka zabaldu gero, mejoretako. Harin genigan enbierzetan beran urtetu gana etxipeti, mesta, da harin genigan etxean, da arei mototzen lehenengo usetako haikak, osea, zapatok. Bizkan nazai jute miniek entzeko. Orman zartzilez, entendiz. Arrisko zapatak. Bueno, deiko da, nik uste dut, gauza billo. Perfecto, eskerrik asko. Bai, edertu, bai. Nik uste dut, zati bat dira, lortu da, interesante.